Gaurkoan gurekin Arantxa Iturbe elkarrizkatzailea eta idazlea izango dugu. 1994ko ekainaren 9an jaio zen Alegian. Kazetaritza ikasten ari zela, sortu berria zen Euskadi Irratian hasi zen lanean, 80. hamarkadan. Idatzi ere egin zuen Diario Baskon eta Gara egunkarien. Ordundik onera, irratian aritzeaz gain hainbeste liburu idatzi ditu, eta antzerki lan ezberdinetan aritu da lanean. Gaurkoan gurekin Arantxa Iturbe. Kaixo egunon, Arantxa. Kaixo egunon. Gaurkoan, galdera batzuk egin dizkizut. Hala tokatzen da. Bai. Bakigu, ITB-rekin batera hasi zinela. Nola eta zergaitik hasi zinen bertan? Hasi nintzen bertan, bokazioz aspaldi esan neukalako oso txikian nintzenean ja kazetari izango nintzela, eta kazetaritzak zeuzkan arlo diferentetatik ja EITB sortu zeneako nahiko argi neukalako irratia izan zitekeela nire bidetako bat, eta justu parea egokitu zitzaielako irratiaren sorrera. Irratia sortu zuten hilabete baino pare bat lehenago hasi nintzen ikarrera ikasten, unibertsitatean, eta akordatzen naiz entzun nuen bezala, ja martxan zela, ja gutun bat idatzi niela, esanaz kazetaritza ikasten nahi da neska bat naiz, gogo handia dukat irratian lan egiteko, eta mesedez egia zuetoki bat. Eta urte hartan, kursoaren bukaeran, ja lehendabiziko maila egin da, egin ziaten, azterketa txiki batzuk egingo zituztela, proba batzuk ordezkotzak egiteko, garaiak beste batzuk ziren, garai hartan ez zeuden praktikaik, ez zeuden bekadunik, ez zuten enpresak hainbeste aprobetxatzen, eta ikasten nahi izan jendea jartzen zuten lanean. Eta orduan lehendabiziko maila bukatuta hasi nintzen ja lan ordezkotza batzuk egiten uda hartan, eta arrezkio gaur arte eta pasatu dira 36 urte. Eta zure lehenengo programa nola izan zen? Beldurgarria. Erabat beldurgarria. Sartu nintzen irratian Joserra Gartzia eta Pello Zabaleta izeneko bi orduko guretzat historiko eta referenteekin bazien euskal kulturan ja bide bat egindako gizonak, eta lehendabiziko oporrak hartzen Pello izan zen, nire lana izan zen Pello Zabaletaren tokia betetzea. Eta gogoan daukat, ez dakit lehendabiziko izango zen, baina lehendabizikotakoa Imanol abeslariai elkarrizketa bat egin behar geniola. Eta nik segurako paniko eszenikoa neukan, eta guain nahi baukat, horretik nahi seguruna ezain txarra irratian eta oso txarra telebistako, ez zait jendaurre azaltzea gustatzen zait asko kaskoekin ere burbujan jendeai galderak egitea, baina ez bat ere aurpegia emanez, eta Imanol eta hori zan, nik 18 urten euskan ere Imanol zan, ez dakit bain zuentzatzen izan etxeken alako referente, baina tipo bat, obnubilatu egiten induna kasi. Eta akordatzen naiz Joserrak, ez da, benga, Arantxa, animo egin galderak, eta zu bezala xeraxe paper bat hartuta, bere alboan, eta galderak egin, ama kontatzen du etxetik entzuten, da, gure umeare horrei da, galderak egiten, da, haiko da, ze Joserra izan galderak egiten da, ni alboan, eta entrevista bukaeran, gogoan daukat lehendabiziko nire agerraldia irratian izan zela, Imanolen hitzak esanaz, aizu potxola, zuk ere galdetu zerbait nahi baduzu, zan, bale, hasiera mundiala. Hoi da, gogoan daukan lehendabiziko oroitzapena irratitik. Ja ikustu zan hain, ja sekulako profesionalan etorrela, sekulako galderak egingo nitula, nik banekin hori, baina frogatzea kostazitzea da noendik urte batzuk. Eta zuete berkin hasi zinean, zein zen zuen helburua? ETB esaten diazuta, nina iz Euskadi Irratia. EITB da ente handi bat publikoa, eta iin gainean dauka i bat ola puntu txotiki batekin da irratiagea puntu hori, ze ETB-ko momentu honetan dauzka, EITB-ko dauzka, ETB kate pilo bat, batekin ez duten nahikoa, 2, 3 momentu honetan lau bai seguruna probatzen nahikoa, posgarrena, satelite bidez egiteko, dauka Euskadi Irratia, dauka Radio Euskadi, dauka Radio Vitoria, dauka Gaztea, dauka EITB Irratia, eta iritsiko momentu bat ja lertuko danak abitu ezin da. Hortik puntu txiki hortakoa naiz ni, irratia, Euskadi Irratikoa. Galdetu diazu? EITB Irratiarekin hasi zinenen zein zen zuen helburua? Euskadi Irratian. Euskadi Irratian hasi zinenen zein zen zuen helburua? Nik segurunik helburu horrela jakin bat irratian hasitakoan helburua zen gustatzen zitzaidan gauza hartan lan egitea. Hori lehendabiziko helburua. Ja behin irratian lehendabiziko esperientzia zoragarri horien ondoren, irrateko proba haietan ezautu nun gero bizitza profesionalean mugarri izango nuen lankide bat, Jaime Otamendi izenekoa. Ezautu ginen elkar gaina Euskadi Irratia Handia kalean zeon, eta zen garai bateko etxabizitza bat, sakulako jirabuelta zeukana pasillo batekin, eta ni joan kurioseatzen esan ziguten, itxaron gela hontan,
Eta itxoin beharrean, hasi nintzen estudioak abernun zeuden behi da, ze jende zeuden behi da, arek ze itxurot ez deukan behi da, topoinun aurrez aurre gauza beha egiten izan pertsona batekin dezan Jaime Otamendi. Han ezautu gendu elkar, eta udako ordezkotzaiek amaitutakoan aurkeztu genuen irratira inok eskatu gabe proiektu bat egingo genukela irratsaio bat gazteentzako. Torn eman ziguten bi ordutako programa bat larun batero, Zoin pentsatzen jarrita, ez da garaiak aldatu dira, aldatu dira gu, aldatu da sistema, aldatu da gizartea, aldatu da arduradunen jarrera, aldatu da dena. Eman ziguten saio bat, larun batero 2 orduz egiteko, 2 kazetaritza ikasten izan jende gehiokin. Eta hasi ginenan, helburua galdetu duzu, gure helburua zen jolas eitea. Jolas eitea oso serio irratia inez. Hala ikasi genuen irratia egiten, aukera hori eman ziguten, ordezkotzak egiten jarraitu genuen, eta ja bain karrera, ez dakit amaituta neuken, ja amaitzear, gaur impensablea da karrera amaitu gabeko inun sartzea, titulitis ikaragarria daukagu, baina ja proposatu ziguten goizetako saio bat egitea. Eta gu pasatu genituen 15-17 urte, goizeko 6-etatik eguerdiko ordu batak arte irratsaio bat egiten. Ez du biok bakarrik, jende talde esaten joan handi batekin, handiare ez, baina bai, dezenteekin. Eta gure helburua zen irratia egitea, esperimentatzea, gauza etzeon ez derreina orduan. Bentaja hori geneukan, alde onoi eta alde txarroi geneukan. Etzeon ez derreina. Irratia momentu hartan, niz akordatzen, 15 bat lankide izango zian, jende gehien euskeraz oso ondo itentzuna, baina zain beste profesioa ezautzen zuna. Ze hasieran jendea behartzen, orduan lehendabiziko eskaria beti izaten zen, euskera ondo menperatzea hori izatea, zure tresna ondo erabiltzen jakitea. Eta gu izan ginen lehendabiziko belaunaldia, ja oso gertu, baina kazetaritza ikasita, ez asko balio dulako kazetaritza ikasteak, baina nik beti esaten dut, karrera bat ikasteak ikaragarri balio dula hartan pentsatzen jartzeko, zerbait ikasteko lehendabizi hartan pentsatzen jarri behar duzu, eta ez pasau da inoa bideratuta zaila da. Eta holaxe hasi ginen, tein genuen goizean behin izeneko saio bat, urte desentez, urte askoz, pasatu urteak, gero beste bide batzuk hartu genituen. Eta gaur egun segitzen dut orduan bezalaxe irratian helburu berberakin, eta da informatzea, entretenitzea, jolas egitea, neure burua aberastea, ez aberastea ekonomikoki baizik gauzak ikasiz eta entzunez, jendea entzunez asko ikasten dalako. Eta nik esperientziz dakit hori. Eta esperimentatzen saiatzea. Egunero joatea lanea joateko ilusioakin. Hoi, ez da asko gertatzen, konprobatu. Nik uste jende guztiak gertatzen zitzaiola, baina nik ikuste duten jendea inguruan eta denak esaten, ostirala! Nik esaten dut, ostirala, ondo, baina astelenean nik esaten dut, astelena! Eta inguruan ez dut inor somatzen hori esaten, eta ni egitan, eta hori ez da pose bat edo ez da, ni oso guztua joaten ez lanean. Bakigu baina arte, beti, programa askotan parte hartu izan duzula, alko zen egin laburpen txiki bat zure ibilbidearena? Saiatuko naiz jabetzen zea laburpen egiten hasten izenen, noaino juten izan, ez? Goizeko magazin hortan urte asko egin genituen, ez dakit oso ondo 15-17 edola. Gero, bizitzak ekartu izkizun gauza, kosume bat izan, historioiek, eta ja itzuli nintzenean ikuste pare bat urte bendik goizez egin ditula, baina gero urtebeteko etenaldia egin asarren ebilelako munduakin, zuzendaritzakin, lankideekin, lanarekin, gauza bat asko gustatzeak normalean pasio asko ekartzen ditu eta pasio horrek ekartzen ditu alde honak, alde txarrak, asarreak, gauza gobeto egin nahiak, ikusteak inork ez dizula erantzuten munduan bakarrik zaudela sentitzea olako gauzak, etenaldi batein, eta ja itzuli nintzenean proposatu ziguten arratsaldean saio bat egitea. Eta orduko zuzendariakin eta gaur egun zuzendaria handik beha, esan nion gauza bat bakarrik, egingo nula edozein saio, edozein ordutan, 2 lankide nerekin balin bazien. Eta zien, hasieratik nerekin zeuden 2 lankide eta gaur egun oraindik nerekin segitzen dutenak, Nekane Peñagarikano eta Tere Beloki. Eta behar esan ziren ados, onartzea izot hori orduan eman zeguten saio bat, arratsaldeko 4-etatik 6-etara ustatute genula, eta ahindua izan zen egitea zerbait kultura, soziala, gauza hauetan beti, obeintzat gure irratian, eta pentsatzen dut beste medioetan ere, gauzak ez dira joaten oso... Gauza bada paper gainean zea intze izuten, eta gero da zuk nola,
ze bideetan, ze modu, ze ahots erabiliz moldatzen duzun hori. Horren hasi egiten saio bat oso eroso, hirurok, oso gustoa, guk gauzak egiten genekin bezala, eta hori izan zuzendaritza aldaketa bat, ze irrati bat publiko izateak besteak beste esan nahi du, gobernua aldatzen balin bada, aldatzen diala gure jefeak, aldatzen diala kriterioak, aldatzen diala... Ez dakit hau dena bateri interesatu zaizuen, baina oso mundu apasionantea da, oso polita da, pentsatzea lanpostu bat daukazula eta gauza batzuk egin beharra dauzkazula, eta goikoak aldatzen dian momentun pribatuan ere gertatzen da, baina publikoan gertaliteke urtez behin. Gauz aldaketa pilo bat egon zian, gobernu aldaketa bat egon zan, jefatura aldaketa bat egon zan, eta orduan gure saioa asko gustatzen zitzaien, baina erabaki zuten egin beharrean 2 ordu segidan, beraien akopleagatik egin behar genula ordu bat, 3:00 laueta eta beste bat 8:00 9:00 eta hoi radiodifusioaren historio guztian estatu batutako barne ez da ezagutu sekula. Guk egiten genuen eguerdian ordu bat eta gauean beste ordu bat iluntzean. Hor urte batzuk pasatu genitun eta momentu honetan daukagu ordu bete bakarrik 8:00 9:00 eta ja badia 15 bat urte hortan gabiltzala. Eta gero tartean egin dut denetik. Irrati txiki batean eta hasi berri batean asteak hori dauka ona, denetik egin behar daukazu. Gaur egun bakigu, arratsan saioan ari zarela, diskoak eta liburuak, liburuen egileei elkarrezketak egiten dizkiezu. Nola prestatu dituzu elkarrezketa horiek? Interesetik. Elkarrezketak prestatzeko nik uste jarrera ikonena edo jarrera posible bakarra dela interesa izatea. Esku artean daukazun hortan, eta ez baukazu itxurak egitea interesa baukazula gutxienez, hori adinak erakuste dizu. Normalean suertez guk idazle, musikari, aktore, zine zuzendari, sortzeko ahalegin egin duen eta zerbait sortu duen norbait egite dizkigu beti elkarrezketak, beti. Esku artean beti daukagu material, izan gusto gehiago gustatzen zaizuna edo gutxiago, beti da interes ikaragarria pizten digun gauza bat, zergatik pertsona bat momentu honetan. Eta Euskal Herrian, eta inolako askotan ez baliabide, ez denbora, ez diru, ez jakinik ez duela gaur egungo arrakasta inmediato hori izango, zergatik pertsona batek bere bizitzako ordu asko eta talentu guztia eta daukan indar gehiena dedikatzen dio liburu bat idazteai. Edo musika talde bat hartu eta arekin jotzeai, jakinik disko atera eta inok ez duela erosiko jakinik aterako zaizkiola dozen erdi bat kontzertu bere egoa asetzeko nahikoa izango ez dianak eta bere talentua erakusteko desde luego oso gutxi izango dianak. Zergatik horrek bakarrik, zergatik egiten duzu galdera horrek bakarrik, nila bultzatzen hau lan hori ezautzeko gogoa izatea. Bai kantak, bai liburuak, bai pelikulak, iruditzen zait zergatik horrek bakarrik merezi dula elkarrezketa bateako gogoa izatea. Eta prestatzen ditugu elkarrezketak liburuak irakurriz, diskoak entzunez eta apunteak hartuz eta irakurtzen edo entzuten edo ikusten nahi zen momentuan apuntatuz edo buruan sikera apuntatuz, ze galdetuko niokenik pertsona honi, zergatik, galdera nagusia beti da zergatik indezu hau hola, eta ez beste modu batea edo zergatik indezu. Nondik ateratzen zu denbora astero landutako obrak aurkezteko? Ez dakit oso ondo. Oin dela urte pare bat, ateran azkeneko ipuin liburu bat oso graziosa izan zanan, Miramonen jangela badaukagu, eta iluntzetan programa horretik nekanek eta biokan iten dugu afari mokau bat. Eta anaitzen da lanean Martina izeneko emakume bat ikaragarri maja dana. Ez daki euskeraz. Eta jakintzunean, ez dakit perretxan irakureta edo liburu bat argitaratu nula. Arantxa, ¿has sacado un libro? Eta has dicho, sí, Martina, yo escribo. Ta, ya me parecía a mí. Tú, mucha vida social, no, ¿verdad? Eta nekanek esan ziren, ez dakit ze esan nahi izan dinen horrekin, baina zerbait txarra, Aran? Iruditzen ez dakit oso pertsona sosoa naizela, oso, ez dakit, tú, mucha vida social, no, ¿verdad? Pues no, vida social casi zero. Nik dedikatzen dut eguna, ikaragarri frikia ematen dut, dedikatzen dut eguna irakurtzea oso bizitza 24 ordu dauzka egunak. 8 lanean pasatzen ditut.
horietatik kanpo, gehatzen zaizkit beste 8 loiteko jo dezan, egingo benitu. Atea, hortik kanpo gehatzen dien ordu guztiak, jakina etxeko lanak egiteaz aparte, ze horiek egin beharra dauzkat. Dedikatzea dut irakurtzea, eta idaztea, eta musika entzutea, eta... Baina ikaragarri gustatzen zait, kriston bentaja daukat. Gustatuko ez balitze sufrikari bat izango nitzake ezingo nuke egin, eta mugatuko nitzake lan ordutan egin beharrekoak egitea. Baina aste honetan irakurri berrolema ditut 2 novela, lan orduz aparte, alegia lanea juteaz aparte, eta bazkariak prestatu eta oheak egin, eta labadora jarri, eta etxean bronkan bat edo beste montatu ondoren, ezinbestean nire orduak pasatu behar dauzkat hortan. Izan gauekoak, izan asteburutakoak. Baina ez begiratu sufrimentu arpegiak, asko gustatzen zait. Bueno, orduan. Orduan suerte bat daukat. Zure laneko bizitza eta zure bizitza pertsonala nola uztartzen dituzu? Bat, ja. Nik ez daukat uztartzen arazo asko izan ditun, nik seme bat daukat, arazoak izan ditun semea txikia ezan bitartean. Dena eta eraman oso gaizki, pasegura. Oso gaizki. Pentsatzea hango monstruo txikiari dena egin behar niola aurre aterako bazan, niretzat oso fase txarra izan zen. Nik behar nituen beste gauza haueke bizitzeko, zoriontsu izateko. Torni biltzen nintzen beti asar eta enun nahikoa loiten, baina karo, monstruo txiki hori guain pertsona zoragarri bat bihurtu zen eta guain jaz daukat. Bueno, oindi gustatzen zaio bazkaria jartzea, ropa garbitzea, gauza horiek nahiago izan ditu besteek egitea. Are gehiago gustatzen zuela ikasi goindik. Baina ja beste historia da. Bai, oso zaila da. Lanak hainbeste zupatzen zaitunean ez ordugatik bakarrik, baizik pasioagatik eta jartzen diozun indarragatik. Hori bihurtzen da pixka zure bizitza pertsonala, ez naiz monstruo bate, gozkat lagunak, gehatzen naiz jendeakin kafe hartzeko, baina ondoen pasatzen dut gehatzen naizen jendeakin kafe hartzeko, jende hori balin bada, edo idazten duna, edo irakurtzen duna, edo zerbait egiten duna. Bueno, badakigu irratiaz aparte, literatura parte hartzezula, nondik ateatzezu inspirazio hori liburuak idazteko? Bizitzatik. Ez da oso... Bueno, da batetik inspirazio plazaik handina, baina nik idazte dituten ipuiak eta antzerkia idatzi izan dut, ez ezer luzeik. Esetan joan denboik ez daukatela, baina uste ez daukaten konstantzia dela, ezer baino gehiago, impulsiba naiz. Naiz oso irrati emakumea, irratiak badu gauza bat, eta gauza bat prestatzeezu, iteezu eta jazta bukatu da. Bada zerbait inda bukatu. Torno idazten nealakoa naiz, ipuiak idazte ditut. Inberdetasi bukatu eta jazta, ez zait gustatzen buelta, zuzendu behar izaten dut, gauzak aldatu, baina ez zait gustatzen bueltatu eta ez naiz konstantea zentzu hortan, naiz konstantea epeluzean, baina kapituloka bezala. Eta inspirazioa bizitza realetik, entzuten detena, bizi detena, ezagutzeten jendea kontatutakoa. Bueno, eta jakinda zure eskutatik aurra asko pasaiala, ze bi disko eta ze bi liburu gomendatuko zenizkiuke? Ez dituzke sekula gomendatuko. Zuri, nahi badezu, sofa hontan saitzen balin badegu zeduta gero, zuri jakinda ze gusto dauzkazun, ze estilo, ze bizitza vital, bizitzako ze momentutan zauden, ze aldartetan, ze templetan, zertako gogoa daukazun jakinda, orduan, igual, animatuko nitzake zerbait ez, baina orokorren gomendatu zeini zertako denetik dao entzuteko, denetik dao irakurtzeko. Ezin dia bi liburu gomendatu edo liburu bat gomendatu ezpada, ezpaiazu esaten behira, naho erabat depresibo, momentu txar bat pasatzen behin naiz, oantxe hautsidet bikoteakin eta beste batekin, jakin beharko nuke zure bizitzeko hiruzpalau datu esateko, nik uste oso ondo jungo litzaizukela. Hora izango ditzak bai. Nire zubera gomendatuko izut. Bale. Bai erratian eta baita literaturan sari asko jaso dituzu. Garrantzitsua da horrelako sariak eskuratzea? Ez. Sariak gerota komentzitu dago adinean zenbat eta aurrera joan, zenbait erakundek emate dituztela eta banatzen dituztela beraiei propaganda egiteko. Eta konbentzituta eta jabetuta dauden bezala, nola jendea itzaion ez interesatzen kulturakin zer ikusi daukan zerbait, ze gaur egun dena da
dena da arrakasta banal eta hutsal bat, badakite saria, hau da, Martina aipatuko dut berriro, baina Martina normalean enteatzea zerbaitetaz, sariren bat, halako saria eman diotela, jo iruditzen zaio gauza importante bat. Sariak ematen dituzte kutxek, ematen dituzte erakunde handiek, dirua edo sariak antolatzeko modua daukaten ez gaina sari guztiak ez dira dirudunak, dia gehiago prestigio kontu bat, baina prestigioa ematen duen nahi. Osea, banatzen du nahi ematen dio prestigioa jasotzen du nahi baina gehiago. Egia da nire bizitzan garrantzitsuak izan diala oso literatura sariak txikitan, umean itzela. Nik lehendabiziko literatura saria irabazen 6 urte nitula. Ni aleitarra naiz, Tolosa ondoko herri txiki batekoa. Gutza Tolosa da Nueva York. 6 urtekin, gutza Tolosa zen hiria. 6 urte nitula ipuin bat idatzi, ze orduako ja frikian itzen, orduako ja gustatzen zitzaidan idaztea ikaragarri. Ipuin bat idatzi bidali nun Tolosako, bidali zuten irakasleek Tolosako lehiaketa batea eta irabazi nun Tolosan lehiaketa bat. 6 urtekin. Horrek markatu zien bizitza. Nerea eta nere ingurukoena. Ze sari hartzea jun, eta etorri omen zitzaian, enez akordatzen ama kontatuta dakit. Periodista bat, elkarrizketa bat eitea gazteleraz. Nik gazteleraz iten nun oso gaizki. Orduan, euskeraz bizi nintzen. Eta galdetu hementzian periodista 6 urte. ¿Y tú de mayor qué quieres ser? Da, anekdota bat beti kontatzen dutena. ¿Tú de mayor qué quieres ser? Eta nik esan benion, seria, escritora. Lehiaketa bat irabazen nun, ipuin lehiaketa bat, pentsatuko nun tipo honek, ze izango naiz idazlea. Eta orduan esan hementzian, ja, pero ¿qué vas a estudiar? Eta nik, escritora. Osa, esan ez bezala, chaval, entérate. Eta orduan esan zian tipoa, esan omentzian. ¿Sabes lo que pasa? Que eso no se puede estudiar. Tendrías que estudiar periodismo o algo así. Eta gure amak madarikatzen du ordura, zaitzatu 6 urteekin nik esan nula etxean, nik ikasiko nula periodismo o algo así, eta ikasi nun periodismo o algo así, eta seitzen dut pentsatzen munduko ikasketaik eta lanbideik politena eta ederrena aukeratu nula. Orduan, lehiaketak bai garrantzitsuak dira momentu jakin batean, ez 6 urtekin, baina momentu jakin batean literatura bezalako lan bakarti eta konparatzen egin zaila dan lan batean zuk idatzi iten duzu, etxean zaude, bakarri zaude, ez daukazu inguruan inor irakurtzea gustatzen zaiona. Zein zen ezake lehiaketa batea aurkeztu eta aprobetxatu zeukere olatu hoi, eta batez ere zure autoestimai esateko, ostras, lehiaketa batean aukeratu balin baute, gutxinez aurkeztu dianak bezain ona edo hobea badanik indetena. Hortako bakarrik gainontzen nik debekatuko nituzke sari guztiak, albalitz. Eta irratira bueltatuz, ze 3 pertsona, egingo zeniake, ze 3 pertsona egingo zeniake elkarrizketat? Nik suertez, bakitolo esatea gaizki, nik suertez egin dizkiet elkarrizketak eta egiten dizkiet momentu honetan elkarrizketatu nahiko nituzken guztiei, denei. Berritxarrakekoak elkarrizketatu ninduen lehen da biziko aldiz 18-19 urte zituztela. Mikel Laboa elkarrizketatu nun dozen herri bat aldiz, Xavier Lete, Benito Lertxundi, eta hasten nahi dan jendea. Gauza bada, zuk pertsona bati euki dizaioguzun errespetu edo, ez dakit, miresmen puntu hori, eta beste gauza bada, ze ederra dan, berritxarrak aproposa aipatu dut, ze ederra dan talde bat hasten nahi dan momentuan, eta oraindik gauzak, ilusio guztiakin dator diskoa erakustea, akordatzen izan gorka Urbizuk lehen da biziko diskakin ingenien entrevista gupiten den neran, zer oso gutxi galdetzen dugu musikaz, galdetzen dugu gehiago hitz ez da, eta orduan gorka Urbizuk esan zian, entrevista bukaeran esan nion, gehatu zaizu zerbait esateko eta esan zian barkatu, ez diguzu musikaz ez zer galdetu. Esan, ja, eske musika entzuten egea, zuen musika irratiak hori du. Orduan, ze 3 lagun entrevistatuko nituzken, bihar jaioko dien 3 artista elkarrizketatuko nituzke oso guztua. Aber iristen nahi zen. Eta irratian, nola atatzen informazioa? Lehen, por ejemplo, ez zegoen internetik ez youtuberik. Nondik atatzen informazioa? Lehen ez zen internetik, ez zen youtuberik, ez zen sakeleko telefonik, ez zen ez zer.
Nola ateatzen denun? Bakizu jamek ez dakitela, etzean ordenadoreik. Guk idazteko makinekin idazten genuen, guk idazteko makinekin idazten genuen hasierako saioak. Oin ez dakit oso ondo. Telefono asko astinduz, asko galdetuz, zeren euskeraz hasi ginen, eta lehendabizik irrati ginen, eta laborduz, eta labetzien orduan baina euskeraz ekentzuna. Bakizu zer sensazio zen jendeai deitu kimikako fakultatea eta kaso Euskal Irratik deitzen dut, irrati sortu berri bat da euskeraz egiten dut lana. Gustatuko litzei guke hitzeitea polimeroi buruz, ze jakin dugu, ez dakit nugun dela, eta telefonoz euskaldekoa barkatu, eta badao fakultatean norbait ontaz euskeraz hitzein dezakena, bazan galdera bat inoiz inoen ingabea, ze gaur da duna hori jende asko deitu, eta ez duna, mira, sinjoiak behar mi arte, pero es que euskeraz badakit, pero para hablar de mi arte, como es muy técnico, barkatu, garai hortakoak, telefono astinduz, orduan ja, etxea lan asko eman, ez zen telefono mobilik, orduan, irrakatik deitu, etxea dago, eta bai, lanean da gauean, etorriko da, mutik ginen etxea, bakoitza, talde bat ginen, boso daunikoa, bakoitza balako telefono zerrela batekin, gaueko hamarretik horre, irareko telefono diriak, jendeak zuzera dago telefono mobilik, pentsatzen dut ez du, baina nola iten genuen lana, nola bizi ginen? Deitu gaueko hamartan, bida, alako irratitik deitzei zut esplikatu, irratia zertan zen nahi genuen, zertako nahi genuen, ea etorriko zen irratira. Eskerrak sasoia beruken ikaragarria, eta eunako geita laurdu ez berroita zortzi zeuzkan lehenko mendean, ze, bestela ez egin dola zuten genuen. Hori egin genuen. Eta YouTube eta horiek denak gaur egun dauzkagu, baina nik adibidez YouTube. Bueno, zuen saioa behiratzeko erabiltzen adibidez, baina oso gutxi erabiltzen dut. Adibidez, musika entzuteko nahiago entzun ikusi baina. Eski ikusten jartzen baina ez beti ezen esperatzen poza kantate guapoa. Ze ondo montzen lan dantzari hau, ze ardi politak eta musika entzun jo baina nahiago dira ikusten entzun. Eta, pixatatza bera, zeintzuk esan dira baina arte zure momentu honenak eta txarrenak, zure bidean. Lanbidean, Bai. profesionalak, momentu txar baina gogorra asko pasatako da, ez da lanbidean beste ez zion internetik, ez zion irazteko makinek, eta sakeleko telefonik ez nire eta elementan adibidez, herrienetan. Eta hori beten genuen goizetan saio bat ordua batekoa, saiatzen zaten entretenikoa, saiatzen ateak irikitzen, saiatzen jaiak ikarraiak izten, eta gertatu zitzaigun eta ez behin bakarrik lehiaketa bat egiten izinela jendeakin, ez dakitzeo pari emateko, derrepente barruko telefonetik norbait esatea, ez zen norbait hil behar zutela. Halako tokitan, alde horretik oso momentu gogorrak pasako duzun. Gainitzean, gogorrak zen zeure egoera pertsonalatik beste momentu batzuk eta horiek alerekin dut zer ikusia. Lanari dagokionean, nik egunero pasatzen dut momentu gogor bat eta lanean hasi horretik eta jendea asko kostatzen zaio. Sinesten lanean hastean momentuan saio zuzenean sartzen momentuan urduri egiten ez. Ez da superatu. Egadenan hori egiten, baina sentitzen dut, gaur hemen bezala, gaztean egiten dut, eta saspitzik dut, baina ni urduri nago. Eta iruditzen zait, saioa egiten hasi eta urduri sentitzen ez nahi zenean, limitituko dutela, eta aldeko dutela. Behar dut urduritasun puntu bat adi mantenduko nauna. Hora egon gobanitz, ez duke ingo egiten duten lana, iten duten gogoakin iruditzen zait. Baina bere momentu denak edala ez zion. Asko, ez zaten bat egaratzeko. Asko. Bakizun bezala ikastora tengo, zentuko dira zure horrentzapenak ikastora garaiaz? Ez da horrentzapen berezik, ez duen arazik izan eskolan, ikaslean nintzen, rebelde xarra, baina azkarra rapida eta agerreta handikoak eta azkartasuna gozo batean aplikatzen zuen eta zen, nik beganik nola pasatu beharra zela. Bai? Edo bai. Pasatu beharra zen. Ahalik eta ondo pasa,
zen oso pasei urtetzen, pasa, eta pentsatzen dut iritsiko nintzala munduetara nik nahi nuen hartara, nik ikasi nahi nuen hartara. Egia da, ordu bakoia, eskola garaia, gehiago hartza gustatzen zitzaidan. Eta nik klasean oso matxatu nintzen. Besteak beste, irakasleak buruak irakurtzeko baino dezkio lehenako azeketen nik irakurriko nula, eta orduan eskatzen zieten seinalatzeko zapazkanak interesetan. Edo ze irakurrita salbatuko zuten azterketa dira. Nik uste, 22-tik 30 irakurtzen baino bazuta, 120-tik, 100 ordu maite nintzen ikaragarri. Zenek irakasleak hain dut liburu ezin irakurtzen ditu autoreari arenak euskal liburu guztiak liburu dutegian, orduan gaitza utxikitak eta bakarkit, orduan recuerdo no está desconocido. Estaba recuerdo txarra berezik, onak ez dut esango garai, ez dut uste oso hortzaro, nola ez dut jende bat, ez hori txunitzen hortzara, ez dut hori bizi izan, edo ez daukat gogoan egiten ahazten hasi izatea, baina pasatu zen, ondo pasatu zen, ere nazak izan. Eta zure ibilbidea jarretu nahi norbait ez zara esango zein osea, kazetaria eta idazte izaten. Hori nahi dunak, kazetaritza ikasi nahi dunak edo idazle izan nahi dunak, ze esango nioken? Argi bali baduka hori dara gustatu zaiona, segitzeko aurrea, ez entzuteko gaur egun ez da holanik, ez entzuteko barruko ahotsa, ikusteko jendeak zeiten duen, entzuteko jendeak zeiten duen, irakurtzeko jendeak zeiten duen, entzuteko, ikusteko eta irakurtzeko begi kritikoz eta belarri kritikoz, beti kritikoz. Bai gustoko gozak eta bai iztianak. Eta horren erabakitzeko hori baldin bada nahi duna, egiteko aurrea bat ere zalantzai gabe. Hasieran beste batzuk imitatuz, eta gero bere ahots propioa bilatuz. Eta zeneko galdera ja, ebukatzeko ja, bakizuela garen DBH-ko ikasleak da, zer esango zen eguke ja, azkeneko urtea ja DBH-in, eta bakoitzak bere bideratu du, zer esango zen eguke? Aprobetxatzeko, eta saiatzeko. Gauzak ez dira zerutik iristen. YouTubeen 1820 milioi klik lortzea ez dela arrakasta bizitzan. Arrakastak pauso luzea eta asko behar ditu bizitzan, eta saiatzeko nahi dezunura lortzen. Nahi hori beste jendeantzeko arraroa izan arren. Saiatzeko. Ez duteko zai. Bueno, honekin ja, bukatu egu ja, gaurko elkarrezketan. Eskerrik asko bentsa, tortzen egin. Gonbidapenagatik. Eta bukatzea egu ja. Hauxe izan da gaurko elkarrizketa, eskerrik asko Aitzol eta Arantxa, eta orain eroberrikin hasiko gara. Kaixo Maite, zer ekarri guzu gaur? Kaixo dei, gaur 3 eroberriak ekarri ditut. Lehenengoa da Kickboxeko mundukoren irabazlea Riyad Londreseko kaleetan jundela Ferrari batean gidatzen, eta jendea kesatu eginda eta kritika asko jaso ditu. Bigarren eroberria da emakume bat juntzela jatetxe batera, eta haien zerbitzariei entzun zuen beraien egoera ekonomikoa txarra dela, eta juntzen bakoitzari 5.000ko txeke bat ematera. Eta 3. eroberria da Txinako aeroportuan gelditu egin dutela, zeren zegoen emakume bat txamponarekin, txampona botatzen, eta orduan gelditu egin dutela. Hegazkina, Bai. Bueno, hauxe izan da gaurko eroberriak, eta, besterik gabe, hurrengo astera arte. Aio!